Basogintza aholkularitza taldearen helburu nagusia da sektoreko ordezkari printzipalekin lan egiteko maila sortzea eta orain dela 5 urte sortu zen eta azkenengo 5 urtetan lan asko eginda. Lantalde operatibo honetan sektoreko ordezkari printzipalak parte egiten dute. Alde batetik Foru Aldundiko zerbitzu buruak, Eusko Jaurlaritzaren ordezkariak, Neiker eta guretzat oso importanteak diren teknikariak eta zuzendariak parte hartzen dute. Eta gero sektorea, bai industriatik eta bai basajoaben elkartetik eta azken batean guk Baskegur idazkari tekniko moduan egiten duguna da pixkat estrategia eta arlo guztiatan jorratzen diren proiektuak koordinatzea. Eta oso importantea, azkenean printzipalki lan egin ditugun gaiak alde batetik basoaren osasunan inguruan edo dauzkagun proiektuak, printzipalki banda marroian inguruan sortutako estrategia pixkat gaitzaren kontrola eta prebentzioa lantzeko. Eta gero beste arlo batzuk, adibidez komunikazioa, sektora pixkat balorean ipintzeko basokudeaketan oinarrituta, eta bai guretzat oso importantea den espezia bai gaur egun eta etorkizunean landatzeko edo lan egiteko ze espeziekin lan egin aldogun, bai gaixotasuna dauzkagun gaixotasunak kontutan aukitza eta gero basojabeen bai onurako eta pixkat etorkizunerako lan egin aldugun espeziekin, estrategiakin lotuta.